Ze difentzia. Bai, joder. Irrifarra ikusten da eta guzti. Bai, ez da? Joder. Kaixo, bikote? Kaixo. Zemuz? Ongitazu. Hementxe, oso ondo. Zuen hausnarketak entzuteko gogoakin. Ze, jarri zaete... Jo, nei emozionatzen hau zebera, Gauza bat emozionatzen hau, baina arrunta beharko lugena, Osea, persona gazte batekin ari nahi zizketan, komosital. Bai. Nafarra da, nik alako kutixi espeziala daukat Nafarrekin. Eta gainera musikara dedikatzen da. Gainera, beak enau ezagutzen, beak ez dakit nizer egiten duten. Bueno, hori ez dakia, nik ez duzten zaitut. Bai, ez ba? Ez, esak ez dut. Joder, Txomin Artolak indokazun diskoa entzun dut zazpialdiz. Atera da. Igandetan nagoenean bestondoarekin, egitea norbaitek gozio kantuz. Ni Txomin Artola gabe ez nahi zinor, Nizun ezaguten disko hori aurretik. Disko horretan ja ezagutu zintudan. Zuk esate duzu, ez dakizula Chill Mafiak zen musika egiten duen? Ez. Bueno, nik egia zen ez dakit oso ongi ez da, baina... Ez, baina hori... Definitu eguzu, baina, ze egiten duzuen? Momentuz, erabiltzen diagu termino bezala, dela nik uste pixka trampatia, baina ongi datorkit, erabiltzen diat musika tradizionala. Ze bai egia dela, musika ekoizten dugula ordenagailuekin, eta, bueno, ritmo moderno batzuk sartzen ditugu, baina nik hori sartzen dut euskal tradizioaren barne. Beste gari batean, Oskorrik jazz soinuak sartu zituen euskal tradizioan, ez? Eta nik sentitzen diat horretako bezala. Ere ongi da, zeda termino paraguas bat, ez? Sarditzazket pila bat gauza barnean. Herri batek bere musika propioa beharrezkoa du? Ez que hori ez da existitzen. Ez que hori ez da existitzen eta gaina ez du importa. Ez. Ez du importa. Ez dago propia den musikarik zen gainera. Ez du importa. Osa, mugak arterako ez dute edo kulturako ez dute bater importa. Bai, hausteko. Hori da, guztiz. Eta ederra denean da, hausten direnean guztiz, sabes? Hoxe. I was born, errotxapean, ibai ertzean tardigunepean, goxokiak lapurten xoxiketzenean. Uste duzue, euskarari mesede handiagoa egiten diola euskainolez kantatzeak gazteleraz kantatzea baino? Hombre, noski egin diola gehiago euskainolez kantatzeak gazteleraz kantatzeak baino. Bai, guztiz. Hobeago da? Gazteleraz egitea baino, guztiz. Zatik? Euskarari mesedea, euskarari egiten dio mesedeari erreparatuz. Baina ustez badaukagu zerbait guria. Badaukagu zerbait guria... Bai, baina esentzia hori mugitu gabe geratuko balit, euskara izango litzateke latina bezala, hizkuntza hil bat. Baldin badago jendea euskaraz gaizki egiten duena, hori dala hostia, errain nahi duelako, bizirik mantetzen dela, eta jendeak egiten duela. Baina nola da, euskainol egiten balima da, oso errez hilko da euskara ere. Osea, nik ezin nahiz hogi dendara joan eta euskara zeran. Eta arrandegira, ez da, eta supermerkatuan are gutxiago. Eta etxen ez da, ze hostia. Bueno, baina eukiko txuzu beste arrandegik eta beste hogi dendak eta beste toki batzuk non egiten den. Amaia, orduan zuk argi daukazu zuri ez zaizu euskainola gustatzen? Ez, hori ez zan kuestioa. Ez zenuke musika egiteko aukeratuko? Ez, nik ez. Eta uste guzilako euskarari kalte egin diezaiokela? Nik ez nuke por si akaso, enuke badazpada hola nahaztuko. Igual, zera bat sartzen naizea, virus bat sartzen naizea. Agian. Esageratuz. Nik uste bakuna bat sartzen ari naizela. Horrein arte du bat, sekulako espainolaren bat, badago dibizio hori Nafarroan, que si zona mixta, zona no mixta, ino baskofona. Bai ba, eta zer nahi dezu, espainola izorratu edo euskera izorratu? Ba, espainol pare bat, euskaldun pare bat izorratzeak badu bere grazia, egia esan. Y a los chavales no les culpo de nada. Agian nik hemendik 10 urtera, euskara hobetuz bagin dezaket hori, baina eske gaur egun artifizial geratuko litzateke, egia esan. Zuri bai. Niri gaur egun egin bagunu dena euskara garriaz. Nik erderaz egingo banu ez dela. Bai, hori da. Eta nik egiten dut asko erderaz, eta gustatzen zait.
Asko gustatzen zait castellanos hitz egitea, baina ez den nahi. Bueno, kantatuko banu. Eres alta y delgada como tu madre, morena y salada. Olako kantuak, Bai, ez. Ni esan oso Antonio Molina zelean nauke. Bai. Una paloma blanca. Baina zuei irakurrik dizuegu egun letrak eta egungo musika oso buen rolleroa dela, Larregi. Osea, sentitzen diat, gaur egun ezin dela soilik esperantzari kantatu, edo ez gutxienez gazte bati kantatzen badiozu. Nik zure adinan nuenean, problema berdina ziren. Berdinak, inork ezintzun amestu etxe bat erostiakin, ezintzun amestu alokatziakin, eta bakizu jendean nola bizi zen, pixu batean bizi ziren 3 famili, Bai. bere umiekin, gela batean 7, hola, nitxikian izanean horrela zen. Orduan, ez pentsa zeatela privilegiatu batzuk, ze gaizki bizitzegean. Bizitzeate como Dios, Askoze okerro izan liteke. Bai, noski, baina zure generazioan agertzen dira kantautore batzu, non? Bueno, agertzen den Xabier Lete, erranez, langile baten semea naiz, eta ke putada, sabes? Eta ez dut erran nahi 3. munduan bizi naizen, nik edo sekulako drama bizi dudanik. Baina badira mezu batzuk, esperantzari doazenak edo kantatzen diotenak dena mundu perfecto eta polit bati, eta ez. Baina zure kezkak. Ea Amaiaren aspaldiko kezkekin zer ikusirik ote duten. Ziur izan dituzula berdinak. Ea noiz de Montre lortuko dudan etxetik irtetea, ea posible izanen dudan zoriontsu bizitzea noiz bait, lanaren edo merkatu laboralak nire burua ian gabe, ze, no sé, ikusten diatia, no sé. Igual hori dana batean ezin da. Ja, no, ziurrenik ez, horregatik da kezka bat, ez. Ez diot esperantzari kantatzen, baina ez nago etxipenean ingelaz ere. Nik egora bat aldatu nahi diat. Baina aitortu behar dut zein den nire egoera, analizatu behar diat ongi eta erratea, bale, es una puta mierda, hori kontuen hartuta aldatuko diat, baina ez badiot analisi hori egiten, ez dut deus aldatu, sabes? Bueno, hori oso intelektuala da, Majo? Bai, jode mierda.